Hombre, egunon. Anabel naiz. Kaixo. Zu? Afro naiz. Afro, zer moduz, ongi? Ondo, bai. Zer zaude, zu lanean ere bai, auzo lanean? Tontekeri batzuk zeuden hemen, apaintzen pizkat oroita Hau da zure gaurko egin beharra orduan. Begira, zelana. Hau apaintzea, eta hau zer da ba, non gaude? Pues begira, hemen da oroitarri bat. Bai? Gure herriko kutsuna, Joan Pérez de Lazarraga. Lazarraga, bai, Lazarraga da... Garai batean euskal testu haiek erligiosoak ez ziren lehenengo haiek, ez? Bai. Lazarraga bertakoa zen orduan. Bertakoa, Larreakoa. Eta ze urtekoa, pues, jaio zen 1558an, orduan 16. mendean, bizi izan zen, eta gero hil zen 1605an. Eta, pues, gure... Euskararen erroak hemen Larrean aurkitu ditzakegu orduan, eh? Mende horretan, bakarra, eskribu bakarra izan da. Eta hemen daukagu. Hori da? Eta nolatan ba? Zuko hau daukazula? Ba nintzen Barrundiako alkatea. Udalerria da eta 13 herri daude barruan. Ara, Larrea bat? Larrea bat. Eta dauda alde honetan lehen herria. Gero datore Ermua, gero Zaetan, eta Ozaetan dago udala. Ez dira 13 artean, pues, 900 biztanle. Hau Larrea, 100 inguru. Herriak edo aipatu dituzu eta inguruneko mendi eta guzti hauek lautadan gaude, baina? Lautadan gaude, eta begira, hor parean dugu mendizka bat, ez da oso mendi altua, Aldaia. Aldaia da hori. Jatetxea bezala. Bezala, hortik dator, jatetxeren izena hortik dator. Gero, beste aldean, hor da muga, Gipuzkoarekin muga dago hor, eta da Elgea mendizerra. Elgea. Bai, eta gero, pues, hemen ingurua da Basalde, gero bestean Madura, Rekarte, hemen daude, pues, toponimia dana euskalduna da. Ze euskalki erabiltzen zen garai hortan, 16. mendean. Ba, justu, Arabako euskalkia. Orain arte igual pentsatu dugu Araban ez zegoela euskalki berezirik, aipatzen da Bizkaikoa, Gipuzkoako eta euskalki honek daukaldotura. Hemen, Debagoien euskalkiarekin eta Nafarroko. Bai. Ondoan dagoena, Sakanako baiararekin. Eta eskuizkribo honetan ez altzen Euskal Herria hitza ere hemen agertzen zena. Hiru aldiz hemen aipatzen da. Pentsa, 16. mendean, non eta Larrean. Parte hartuko zuen Lazarragak, barte egun honetan? Gaurko jai honetan. Bai. Oso kuriosoa. Pues ni ziur nago egongo zela. Ziur egonen zela, barte egun honetan. Eta zu? Egonen zara, gero? Bai, ni hemen jaioa naiz. Zubertakoa, betidanik hemengoa, eta egun hori ezin duzu egun horretan utxe egin. Nire aita dantzatzen zuen, primeran, eta bueno, ez, ondo ez. Baina familian, bai, lotura handia dago, ez? Egun honekin. Bueno, jaia, bai, ospatuko dugu, baina lana ere egin beharko dugu. Bueno, eta... Lagunduko izuta paintzen, zuari zinen, kentzen, ara begira. Pues adar lehorrak, peskate... Pintxatzen dute, Zuk hau eskuz egin duzu? Hau, Bai, bueno, ja gehiena egin duzu, Ja ez dago... Bira, hemen beste bat, bai, nahiko txukun dago. Oroitarria nahiko txukun utziko dugu, Listo? Nondik orain, Afro? Hemendik, bai. Venga, guazen ba.